Neska mutil gazteenen ahotsak batu ditugu, uste dut gainera entzuteko moduan izan zarela. Asko euren artean ikaskideak dira, eta alde batetik entzun ditugu emakumeak aitortzen zenbat esparrutan jasaten duten violentzia matxista hori, eta beste alde batetik gizonezkoak aitortzen, nola euren inguruan ez duten halako kasurik izan, nola ezetz? Alboan ikaskidea ari zaizu aitortzen hori, oraindik bada arazoetako bat, begietako benda hori ez dutela gizonezko mutil gazte asko kendu? Azkenean gazteak dira, aurrak dira, eta zalantzarik gabe aurrarengan eta gazteengan ezin da zama hori jarri. Azkenean beraiek egiten dutena da, gizartearen isla hori nolabait beraiek hartu eta nolabait erreproduzitzen dute horrelako jarrerak. Horrexegatik, hain importantea den, eskidetzaren eta planak eta tresna horiek ez bakarrik hezkuntza sisteman garatzea, baizik eta heziketa hori etxetikan hastea, ez? Eta berdintasuna balio gisa bezala etxetikan ere heztea, ez bakarrik familia, hezkuntza sisteman, baina baita ere medioetan, enpresatan, eta momentu honetan baita ere teknologiak albideratzen ditun gailu hoien bitartez, baita ere giza balioiek, berdintasunaren balioek nolabait zabaltzea.